80 urte Matxitxatxoko batalla pasa sana Juan. Ta zu zeuz hemen testigantza emateko eta zelan gogoratzen duzu hori eta gaurko ekitaldire gaurko bueno jentien harrera hau zelan ikusten duzu? Ikusi ondo izen do. Da ezakotaren penari zen doz da. Gogoratzen duzu zelan esan zan zeu egon zedanien batalla horretan eta horrik urtiko zelan gogoratzen duzu? Zelan gogoratzen duzu. Urte dudalez, ba, beti daku kontuen, ba, urtero ba, askatu barik, astu barik. Astu barritako hori, urtero segiten durako nauneaz. Bai. Dolantxe segiku, ba, aldu merte. Ba, klaro. Da niri baleak, eta no, no, ze... Claro, dana segunda. Claro, dan hori aleako jozku, Juan, eh? Así que eskerrik asko, ondo pasa, ze gaur homenajearen txako, ba, zerun dauzen antxako, zeutin jozu moduen, bai, zeuretxako bai, así que, mozo handi bet, danon partez.